delako, irauten du kanta batek. Hala pentsatuko zuen Izaskun Arrue andereñoak, ume gazteiztarrei, Paristik natorren artista bat naiz ni abesten erakutsi zienean. Berdin, garai hartan, arte eta lanbide eskolan, gauez, euskara ikasten hasi ziren hainbat gurasok. Gasteizen euskararentzat armi-arma sare bat sortu zutenean. Ikastolak, elkarteak, abesbatzak eta menditaldeak, euskaraz ikusi ahal izateko mendizaleak, baso eta zelaiak. Behin eta berriz errepikatzen delako, irauten du kanta batek. Eta berdin hizkuntzak. Errepikapena baita hizkuntzaren salbazioa. Egala galduta ere, nola edo hala egin behar baitu kanta, nola edo hala xirula xoxuak. Nori nork Gasteizen, Amaia Zentroa eta Errexala elkartea, Bagare eta Geu Gasteiz, Ertzainak eta Gorka Kener, Etxo eta Araba Oi Araba, Sabin Salaberri eta Pilarreko euskarazko mesak, Mintzalagunak eta Indarra dantza taldea, Gaztetxea eta Labedi, Parral eta Bodegoia, Aeka eta Ika, Araba euskaraz eta Korrika, Kutxi eta Zabalgana, Txusta taberna eta Matxetea, Berria eta Alea, Montermoso eta Izaskun Arrue kulturgunea. Gasteizek badu nori nork. Eta hala ere, zenbatetan galdera. Eta zuk nola dakizu euskaraz Gasteizkoa izan da? Noiz arte Araba euskaldun berri? Noiz arte euskaldun erdi? Noizko euskaldun herri? Euskara ez da inon Araban beste hasi. Eta harro gaudela esatera etorri gara gaur. Abestera bagarela. Eta kantak behin eta berriz errepikatzera. Nor garagu, zer garagu, Araba euskalduna garagu. Nor garagu, zer garagu, euskarak irabazi duen kantu eder bat garagu. Nor garagu, zer garagu, Paristik datozen artistak garagu. Eta kantak amets bihurtzen jarraituko dugu, otzoen kontra eta zikatearen kontra, hitzei distira atera arte. Amets, bizi amets, gazte amets, beti amets, bildur gabe gure ametsa.